gertatzen den? Ikusten duzunez, azukrea puxikan itzatzi da. Hori da elektrizitate estatikoa. Pusika eta azukrea karga desberdina dituztenez, azukrea puxikan itzatzi da. Lehenik hartuko dugu zabor ponpak egiteko likidoa eta nahaztuko dugu plastikozko zorroa. Nahazten dugu eta orain ponpa bat egiteko egingo dugu plastikoan. Berriro. Zer gertatu den galdetzen ari zarete, banik azalduko dizuet. Forroa kargatu dugu karga negatiboarekin eta ponpa karga positiboaz beteta dago. Dakizuenez, bi polo berdinak repelitzen dira eta bi polo desberdinak elkartzen dira, ponpa eta forroa bezala, eta horrezagatik ponpa forroaren atzetik joan da. Utzi behar dugu pusika artilezko jertsearekin. Eta bukatzeko pusika gatzaren eta piperraren gainetik pasa behar du. Ikusten dugun bezala, piperra pusikari itxasten da, baina gatza paperan geratzen da. Hau agitzen da pusika artilezko jertsearekin igurtzean. Negatiboki kargatzen da partikula arinak erakartzen, adibidez piperra. Erregela ilearekin igurtzen dugunean energiaz kargatzen ari. Orain erregela urara hurbiltzean, ura neutroa denez, erregelaren kargarekin polarizatzen da. Eta pusika igurtzen. Jertseiatik pusikara karga negatibo batzuk iraungo dira. Gero berdina egin, baina pusikaren bidez, poltsaren zatitxoarekin. Karga berdina dutelako ez dira erakartzen. Eta horrela, poltsa hegan egiten ari dela ematen du. Eta hau izan da dena, eskerrik asko. Agur.